Y para lo que vengo de vuelta, norengo honetan Minecraft saoko 12. Txegiarek egun egusten duzun espesatik petatuta nago inventarian. Goza batzuk egon naiz egiten, kamaraz kanpo, ala nola zonalde honen argiztapena, etxaren argiztapena, erakutsiko dizuet nola nagoen uzten baita be trofoen gunea. Argia sartu diot eta hemendik kuartzoa joango da, eta bar, pilo bat kuartzo hartu beharra izan dut. Baina, oraingo honetan, infernura joango gara, ez kuartzoaren bila, bueno, kartzoa bide batez hartuko dugu. Bitu, bi piko txabak kombinatu nahi ditut, baina pilo bat nivel behar ditut. Pilo bat nivel. Beraz, momentuz, hemen utziko ditugu. Bi piko txagoebe hemen ikutsiko ditugu. Janaria hemen ikutsiko dugu, jatekoa momentuz badeko gula, etuko dugu behar bada piskatzu bat gehiago. Lapis lazulia hemen ikutsiko dugu, eta harri honau hemen ikutsiko dugu baita be. Eta joango gara nederrera, zera, nederreko gaztelu baten bila, bale? Nederreko gazteluak zeta arratzan egiten dira, orokorrean, zeta arratzean, hegoaldera zein iparraldera joanez. Beraz, joango gara, gainera gau egiten ari da, beraz, primeran joango gara, eta hasiko gara, zeta arratzean gora bera ebiliz, zera. Nederreko gaztelua aurkitzeko, eta gero, Eurrengozko saioan, gaur izango da aurkitu eta eurrengoko saioan eksploratu. Bale, zeta ardatza, gora bera, hau izango litzateke, bale, ikusten dugunez. Beraz, gara, edo aruntz, edo onuntz. Habez, zeta ardatza hau da. Iparraldean, ondago, ader, ikustean non markatzen didan. Topatu bar dut. Normalean markatzen du hortik iparra eta egualdea eta bar. Erotamaidu txunk, pa. Bale, hemen da zeta gora bera egiten du, hola. Beraz, joango da bidez, Orluntz, Sky, Light, Zero Sky, PH bloke, Local Difficulty, Day, Looking at, Bioma Hell, Fancy, South, bitu, South. Eta orain, North. Arantza iparraldea. Eta nuntza, egualderuntz joango gara adibidez. Bale? Eta saiatuko gara, baita be, kuartzoa hart... Joder. Hasiera ona, kriston lava putxu bat. Eta saiatuko gara aldi berean, kuartzoa hartu, aldugun erritmoan, klaro. Zeren, eta... kuartzoa behar du oraindik hori amaitzeko. Eta hemendik ara da bidea. Noski halako gauzak saiesten. Eta zen bat teorian, ez du gaztuko tarratu behar. Ikuntxuten, abeitu hor dago gazta. Baita lerotu dut gazpare bat hiltzea eta bar. Ui. Uix, kabun. Bale, ea, usten digun, edo. Eso zela bara jauzi da. Katxiz, en la porreta. Tik ez ez, joango gara onuntz, dela jarraitu behar dugun bidea. Eta teorian, bloke batzuk ibili ostean, gaztelua agertu beharko litzateke. Ja, suertea dagoen eta topatzen dugun aldiketa harinen. Baina txuet pizka bat kuartzoa be hartzea ez da txarto bidetik. Bide batez. Holan amaitu dezaket itzutzen garenean. Amaitu dezaket zera trofeen gela. Eta jasi algara hor gazoak jartzen. Bale, hor dago kuartzo gehiago. Ja, kuartzarekin be esperientzia pilo egoko dugu, así que inoiz baino beto.
Zer ez du gehiago hartuko. Hau goruntz eta F3 eta aruntz. Venga. Ea topatzen dugun. Dago nederreko zat, hau. Zanf, area, nederreko area. Ostia, neko itxura raro dauka, gustatzen zen, baina neko itxura pizkatxo bat. Eta gero ere ikusten dudan nola egitea obsidianazko zera, dago teoria bat, ez dakize kalkula egin behar dira, baina obsidianazko portalak haien artean konektatu behar dira. Orduan, horrelako zuzera egin dezakedan, baita be. Vale. Dago kuartzo gehiago. Vale, onuntz. Ea, mendik kuartzoa dekogun. Hartzeko. Eta teorian, aruntz, ez da, bai. Jupo. Bueno, gondaiz ere ikusten duzun pizkat enkantamenduekin gora bera. Ea, zozen lortzen nuen, eta bai, zozen lortu egin dut. Kuartzo gehiago, bueno. Eneko kuartzo... Jo, pasaba da kuartzoarekin zeharin igotzen diren nivelak. Benetan. A ver. Lan. Toko dugu, pikotxa da benetan ekarri pikotxak efizientziarekin, porque vamos. Dira benetan flipanteak, Kuartzo gehiago. Zemal dara mau? Iaia estak bat. Estak pare bat eraman barko ditugu. Ez da gara paratuko be kuartzo guztian, Osea, baten bat usten badut, ba, bueno. Jango dugu. Horrela joango gara. Eta ja topatzen du, baita ere, Blazeak eta bar izatea, Blaze... Zera, Blaze... Esango dut. Blaze... Jose eta ateratzen. Blaze granja bat eta egitea be ondo etorriko zaigu. Ui. Vale, ea lortzen dugun, nun baiten. Zeitzak gustatuko erditik pasatu behar izatea. Ordunea, pizkat bordeatu ahal dezakegun. Donbaitetik. Hortik behar bada. Egin dezakegu hemendik. Pizkat sartuko gara. Nahiko base egot. Madre. Igual harin egitxe egin dute. Hemendik sartuko gara hainbat bloke ona. Eta gero zuzenean aurrera egingo dugu. Eta printzipioz, arazorik ez. Printzipioz. Hartuko ditugu ez dakizen bat milioi estaik harri honetaz. Ez dut nahi alako pikoak eragin gortasun abi eta purtezin abi, venga. Torian ondo gaude zetardatzen aurrera egiten. Bai, bale. Eta ja lortzen dugun, aurkitzen bestela nik jarraitu beharko dute nire kontura aurrera egiten, topatu arte, edo pikotxak geratu arte, osea, pikotxak bukat arte. Beraz, a ber, Token zuten dira txerriak eta bar, osea, txerri... Ostia! Zu... Juhu. Vale, ez da ideia ona. Horrek esan nahi dau erdetik pasatu beharko dugula.
Eta hori zait asko gustatzen, ez nau grazia asko egiten. Baia. Eta ere gehiago gaz bat badago erditik. Aitu hor dago. Koitadua. Oh! Kritikazo. Egin dioguna hortxe. Vale, a ver. Una da pizka bat, behar bada. Mendik edo. Igo. Orain, osea, siguritate bat behar dugu, bale? A ver, Joder, beste bat. Hostia, ez ditut gaztak atsegin eta are gutxiago egoera honetan. Tentsioa, tentsioa. Gutxinez paretaren kontra goaz. Ez da babes ona, laba guztiarekin behan, bale? A ver. Eta gainera, jode, daukat kontrol, oza, ez dakizu ezin zelan deko dan kontrola olaintxe bertan nire esku behan, osea, nire atxamar behan. Maidak beste stack bat. Uff. Jaustea ez daukera bat, benetan. Vale, lortu dugu... Vale, gainera... Hostia. Ongi, lortu dugu gainera... Gaztaren... Lagrima horrekin egin dezakegu bizitzasko pozioak. Vale, ondo goaz. Uff. Bai, bakit kortxosten ari naizela, lasai. Eta hau bera, haupa bugak. Claro, eta hau nordak ezin bat bloke ibili behar dira. Hau da, diamantena bezala ibiltzea. Eta topatu, claro. Hortik entzuten dira gaztak, baina, claro. Haupa bugak. Vale. Ea nondik jetxiar garen, lasaitasunez, ondo. Euskal jane ingo dugu lasaitasunez. Janaia dekogun bitartean. Ez da asko gertatzen. Vale. Ea holan egingo dugu. Hortxe. Mendikona. Bata purtu. Jode, perdo ez nago, porque hau bat-batean egiten du taladaradeju bat bezala. Hemen. Eta hemen. Eta hau. F-iruan. Seion bloke ibili ditugu ya da, osea, ez pentsa... Ez dugula seribil, seion bloke, ojito. Hau da... Diamantena bezala, zebar zara ibiltzen, eta topatu arte. Claro.
dago porcentai bat agertzeko, eta topatu arte, pues, Santa Rita, Rita. Te jodes. Ah, oso ondo. Paleta baten abitu hortik. Ez litzateke oso zail izan behar topatzea esan da. Kreatura gutxi daude. Ez daki zergatik. Jeronimo! Au! Ze hostia eman nahi zen. Horrekin orkatiak bihurrituta. Osea... Zazpireun bloke, ojito. Zazpireun bloke ibiliak jada. Cago en la leche. Oh, tienes eso de cástico. De lo malo, malo. A ver. Hortik horra gora eta horra horrera. Gutxi gora bera. Joder, gero itzultzeko izango dabe kriston odisea bat. Nederreko odisea. Izen polita saio baterako. Ona izango da zuzenean igo eta listo. Opa. Eskat kanporago. Train gora. Jale hop. Jale hop, jale hop, jale hop, jale hop, jale hop, jale hop, jale hop. Train ona. Vale, primera. Eta jarretu behar dugu. Zer tardatzen, venga. Behatxireun bloke ibili dugula ja da. Maten du ezer gutxi dala, baina... Ostia. Eta bidea itxita, hemen. Pizkat paralelo ibiliko gara topatu arte... Arazo tekniko bat... Ostia, ze susto, joder. Txo, ze man susto jo, mesedes. Niko tentxa daukan neu ja, susto hiek emateko. A ver, hemendik zazore egin dezakegun, porque vamos. Gainera, ja, heldu gara 20 minututara, beraz. Hostia, pare desentea gainera. Hortik ematen du jarraitu dezakegula. Baina uste dut nire kontura jarraitu beharko dudala. Zeren eta arriga, osea, 1000 bloketaren dik ez dute zer topatu, osea, benetan, tío, osea, ni ja flipaten nago, Oia flipatzekoa da. Ia, 1000 bloke, epa, ibiliak. Ouch. Eta, txo, serio, osea, ez da egongo 1000 bloke ibili dugula. Bagoitik joango gara. Bueno, joango nahi zeren eta ja, 20 minutu darmago gutxi gora bera. Beraz, espero dut saio hau gustuko izatea.
Nederraren bila, osea, Nederreko gazteluaren bila, gabilz. Eta bagia esan da, kamaraz kanpo bilatuko dut, porque bestela, baia. Atxera egiten dugu, ez. Ba hori, besterik gabe, espero zuen guztoko izatea, guztoko izan bozue, badak izan behar duzuen, eta horrengo lagunok, agur!